Bigarren andoain darra, Jon Eduki. Zela da ni, ikerri motivatu nintzen, ingo nitu lakoa, baina ez ditu din. Eta abrotik indako batzu hartu ditu da. Alperkari jagatzen duzei. Eta doi guarez eta alatu bila zer alperra nintzen. Eta goizala eta eskatu zieten, bueno, bertso batzu gidazteko, bideoklip bateako, eta bueno, ahi kantatzen dut hori. Haber, gure herri jahaltu usteko, bai? Zain, zain, iru ditxak samarra gazue, ma bon. Haber, zain, iru ditxak zizu, honko dauta. Hapa, bai! Nei! Gude nonola deskriba gure ando Yeah.